Lehenengo eta behin gustatuko litzaidake kontatzea pixka bat zein izan den institutuaren ibilbidea eta zelan sortu zen institutua. Zabaltzen da institutua, inauguratzen da 1972an, eta kontuan hartu behar du hori urte hau, zein den kontestua, Frankoren azkenengo garaiaia, momentu batean, erabakitzen dute, auzo guztietan hori sortzea edo eraikitzea institutuak. Momentu horretan, bakarrik existitzen ziren alde batetik Unamuno institutua eta Bertendona, maskulino eta femeninoa. Baina ja, hamarkada honetan erabakiko dute haiek, goian, sortu zen estatu mailan teknokrata taldea, orduan auzo bakoitzean zabalduko dituzte bi instituto, maskulino eta femeninoa. Hamendekogu, orduan izan genituen, hasieran, Txurdinako maskulinoa eta Txurdinakako femeninoa, gurea. Salto ematen baldin badugu, denboran zehar, 1979an, Bernardo Atzaga, egon zen hemen irakasle moduan, eta berak defendatu egin zuen, Gabriel Aresti zena jartzea institutoari. Txurdinaga, Otxarkoaga, auzoan garela, orduan institutuaren hori asmoa beti izan da, zabalik egotea auzoari begiratuz. Bai? Orduan, urte askotan zehar, izan dugu institutua zabalik, asteburuetan horren beste ekintzak hori prestatzea, eta hasieratik batez be institutuan izan genituen bi ildo. Alde batetik euskara, garai horretan eta garai horretan ere zaila izan zela, eta gero bestalde feminismoa, generoa, hezkidetza eta Mari Josi Urruzola, zorionez izan gendun hemen horren beste urte eta berak filosofiako irakasle moduan katedraduna ematen zuen ere etika. Habéis estado en Sorión, habéis bajado a la tierra, hemos visto Sorión. Entonces estaría muy bien que ahora pensásemos un poco sobre lo que se ha vivido en Sorión, lo que vivimos en la tierra. Klase hauen bidez, zabaldu zuen mundu hau, institutuan. Bestaldetik, berak sortu zuen hemen gure talde, ikaslen artean gure talde feminista. Kontuan hartu behar dugu 40 urtetan zehar, izan dugula talde feminista. Guk daukagu oso barneratuta eta guretzako nahiko normala da. Baina, karo, kanpora kontatzen duzunean, Gabriel Aresti Bilboko institutoko ikasleak mandraka izeneko talde feminista aspaldian sortutako taldea, bizirik dago, oraindik ere, eta berdintasunaren alde ematen dituzten aurrera pausoak erakutsi behar dizkigute orain, ekarri diguten, bideo baten bitartez. Hori da nahiko gauza bitzia dela. Orduan, hasieran, taldea izan zen Mari Soro. Ia, astu zaigu zen momentutan aldatu zen, eta orain dekogu mandraka. Mandraka taldea, mandragora, sorginkeriekin lotuta, ez dakiz zer. Nik esango nuke mandraka taldea edo Mari Soro taldea, hori iraganean izan dela gure talde dinamizatzaile. Eta bultzatzaile bat izan dela beti institutoan. Orduan, atzekaldean dauzkagun herentzia, irakaslegoa, ikasleak. Ez gara isilduko. Ikasle hoiak momentu honetan. 21. mendean, munduan, Europan, Espainian zein Euskal Herrian, matxismoa dago nun nahi. Garrantzitsua da eta kontuan hartu behar dugula orain hemen egoteko. Berdin da talde feministak egotea, zein manifestazioak egitea. Patriarkatuaren menpe gaude. Momentu honetan nik dara matzat ja bi urte haiekin, eta kimika sortu dela, ni dinamizatzailea, baliabidea, tresna besterik ez nago, haiek prestatzen dituzte gauza guztiak, eta lan egiten da beraiekin oso gustora. Mandraka taldekoak gure gelara etorri ziren informazioa ematera,
eta pues guri interesatu zitzaigun eta pues hemen gaude. Bai, oso gustora gaude. Konfiantza dago taldeki guztiekin. Eta bueno, ondo sentitzen gara. Gu mandraka taldea gara, feminismoaren oihartzun. Matxismoa geletan zuntzitziko prez gaude. Eta patriarkatuaren kontra joateko ere. Ba bueno, hasteko guk ez genuen sortu. Sortu zen duela 28 urte uste dut. Eta, bueno, sortu da, ba, feminismoa aldea errekatzeko eta beste ikastetxe batzuetan ba, edatzeko. Zer, uste dugu, pues, jarretitxoa dela. Ez ditugu jarrera matxistak onartuko. Ez da eskuntza sexistarik ere ez. Bueno, orain guk hartu dugu kargoa, nola bat esan da. Eta, bueno, saiatu gara beste ikastetxan zabaltzea edo zer egitea pues, jendea konturatzeko zer gertatzen ari den ikusteko eta, bueno, horrelako gauzak jakinazteko jendeari. Guzartu ginean, pues, feminismoa lantzen zen institutuan, baina orain, aurten, hasi gara bideok egiten eta zabaltzen ari gara norabait institututik kanpo. Eta azken finean hori da gure helburua, feminismoa zabaltzea ez bakarrik institutuan, baizik eta pues, herri osoan zehar eta munduan zehar. Eta. Ez gara izilduko, ez gara kikilduko, oio eta borroka egingo dugu. Urte honetan kendu digutena berreskuratuko dugu, bentsa ezina dena egingo dugu, ilusia bermatuko dugu, eta ausartok izan ordez libreak izango gara. Gure institutuan egiten dugu, uste gudulako pues, posibilitateak daudela eta hemen pues, jende gutxi egon ez gero pues, errazagoa dela bertintasuna lortzea. Hildakoak eta bortzatuak alde batera utxita 2019 urtea feminista izatea espero dugu. Ez gara izilduko, ez gara kikilduko, oio eta borroka egingo dugu. Urte honetan kendu digutena berreskuratuko dugu, bentsa ezina dena egingo dugu. Ilusia bermatuko dugu, eta ausartok izan ordez, libreak izango gara. Ba, adibidez, aurreko urtean, martxoak 8an, institutuko ateak itxi genituen, eta hitzaldi bat bota genuen balkoitik. Ba, zoritxarrez, jende gehiena ez du kasu egiten eta ba, gutaz pasatzen du. Arraroa da bai, 21. mendean egotea eta horretik egoera gazauan izatea. Hainbat emakume hilako eta gero que somos unas exageradas. Eta bortzaketak, hainbat emakume bortzatuta. Que fuerte, eh? Ba bai, hau da gertatzen dena gaur egun. Egia da ere batzuk gutxienak, baina batzuk ere bai kaso egiten digutela, baina oso gutxiengoak, osea, portzentai gutxi dago. Eta berdin egin da soldata basuagoa? En fin, se sigue diciendo que no vivimos en una sociedad machista. Gora borroka feminista eta gora emakume! Gora! Gora! Ba, aurreko urtean egin genuena da, kanparta bat izan zen, denon argazkiekin maitasun adierazpenak sortzen, eta musuak emanez, besarkadak ere bai. Bueno, bai, idazle honek esan zuen munduan ez dugu etziko. Borroka egingo dugu ba hau amaitu arte edo egun nahi dugun helburua lortu arte. Eta badakigu ba borroka luzea izango dela eta gogorra, baina aurre egingo diogu. Ba, guk pentsatzen dugu irakasleen pentsamendua oso garrantzitsua dela, ba beraiek irakasten dutelako hemen eta pentsatu dugu enkesta morea bat egitea eta irakaslei ba galdetegi bat egitea. Tan, ba, haien pentsamentua jakiteko edo osea dira galderak adibidez zer da feminismoa gure gizartean noiz hasten da matxismoa eta pizka bat bai jakiteko ba gure inguruko pentsamendua. Ba, guk etorri ginen hemen eta bota genuen ideia eta gero komentatu genuen Maiteri eta berak banatu zuen irakasle papera dut. Ba bueno, nik esango nuke alde honetatik beraiekin hori gogoa, entusiasmo, ba gauzak egiteko eta konfidantza etorkizunari begiratuz. Ba, etorkizunari begira gustatuko litzaiguke ba bueno, proiektu hau eskoletara eta institutera pues zabaltzea. Zen eta uste dugu ba hezkuntza feminista izatea oso garrantzitsua izango litzatekeela etorkizunari begira
Eta hezkuntza matxista bada, gure etorkizuna negatiba izango da. Baina egiten badugu, oza, irakasleak egunetan sartzen badira, ikasleak ere, beste eskoletan hau egiten bada, etorkizuna feminista izango da. Ze, honetan, eskuntzak egiten du hau posibilitatea. Bueno, ba, nerea esan duen moduan, ba, eskuntza matxista da, oza, nik hasiko nintzateke, ba, neskak ere bai ikasten, ez bakarrik Antone Machado edo horrela. Ere bai neska, oza, garrantzitzak daude eta zitu ikasten. Adibidez, hirugarren hiruhilabetekoan, euskeran proiektu desberdinak egin ditugu, eta azkenengoa izan da, ba, pertsona bakoitza emakume bat aukeratzea eta horri buruz hitz egitea. Eta nik uste dut horrekin asko ikasi dugula eta guztiok kontua eman dugula ba, neskak ere badaude historian zehar. Bueno, nerea eta harian esan duten bezala ados nago guztiarekin, baina nik hasiko nintzateke ba, aretoan ekitaldiak egiten ditugunean eta gauza bereziak egiten ditugunean ba, jendeak eskertzen hasten bada guk egiten dugun esfortzua edo zertarako egiten duguna, feminismoa lortzeko egiten dugula, ba, konturatzen badira eta eskertzen badigute horrelako gauzak, ba, hasiko gara feminismoa lortzen eta mundu hobeago baten bizitzen. Nik uste dut klasetaz aparte asko ikasten ari direla, zein den lantaldea, haien arteko lotura. Mandraka taldea gara, Gabriela Estiko talde feminista. Ostegunero biltzen gara goianetan ideiak eta sortutako ekintzak prestatzeko. Adibidez, martxoak 8 edo maiatzak 17. Talde honek urte asko dara matza, eta guretzat ohore bat da taldean egotea, eta berarekin jarraitzea. Asko gustatzen zait talde honetan egotea. Bereziki, sentitzen dudalako, arazo honetan soluzioa bilatzen nagoela. Adiskidetasuna, guztio batera gauza gehiago lortu alditugula. Mandrakan egoteak besteak laguntzeaz gain, nik ere asko ikasi dut besteen iritziei esker. Nire lehen biziko urtea da, eta oso gustora nabi. Taldean giro oso ona dago eta benetan primeran pasatzen dut. Sororidad ere, nesken arteko edo emakumen arteko lotura. Benetan espero dugu proiektu hau beste eskoletan zabaltzea, eta problema honi aurre egitea. Se acabó el patriarcado. Teknologia berriek gauza askotarako balio aldute. Eta kasu honetan paper garrantzitsu bat betetzen du edo bete aldu. Emakumeok ikusgarri izateko, emakumeok alduntzeko, gero guneak eta sareak sortzeko, gure artean konektatzeko, gure iritziak emateko eta hainbat gauzetarako. Eta benetan izugarrizko irudimena esate baterako okurritu zaien azkena izan da, bueno, orain egingo diogu irakaslegoari azterketa txikitxo bat, inkesta bat, zelan dauden haie feminismoari buruz. Eta hori da ja, hori ikasturte bukaeran egingo dugun azkena. Etorkizunari begira, gainera gure leloa da berdintasunean, nik azpimarratuko nuke, etorkizunari begiratuz. Baina horretaz aparte, esate baterako momentu honetan, nik beti esaten diak, urren gurterako, joango gara haiek asteko bizitzan, eta nik bukatuko dut dere nire ibilbidea hemen. Ba, nireak esan duen bezala, ba, guk adibidez gaude batxilergoan, eta batxilergoa bukatzean, ba, adibidez unibertsitatean edo gradu batean, talde feminista bat egotea. Zeren beharrezkoa da berdintasuna lortzea gizonen eta emakumeen artean eta denok berdinak izatea. Orduan, nik uste dut erronka, gure erronka, bai haien erronka eta nire erronka da erreleboa egitea institutoan. Orduan, urrengo konkretuki labur batean urrengo urterako gure erronka izango da mandrakako taldea berriztea. Ja, nirik esan duen bezala guk lortu nahi duguna berdintasuna da. Eta aurten abesti bat atera duten on esaten da berdintasuna hitza dela eta ez zaigula inporta ez lortzea beti ere berdintasuna benetan existitzen dela. Eta azken finean hori guztiz egia da, nire zeit inporta berdintasuna ez, berdintasuna hitza izentzutea, benetaz insistitzen bada. Zika aurrera erronka da, etengabe jarraitu behar dugula.
besterik ez, dinotxu, eta gainera, egin behar duguna da, orain modan dagoena, poneren balor, batez be, egin duguna. Egin duguna oso garrantzitsua dela, institut honetan egin dena, ba, bueno, pisoa duela. Ba, musika matxista ez izatea, ze, jende asko entzuten du musika, eta adibidez, diskoteketan edo, osea, reggaetoia jartzen da, eta reggaetoi gehiena da matxista, eta denok entzuterakoan, ba, normalizatuko dugu, eta asko zobeago izango zen, ba, feminista izatea reggaetoia, eta normalizatzea feminismoa, ez matxismoa. Edatzea, egin duguna, eta zabaltzea, gure mezua.